guk hor argi esaten dugu hitzetatik eta egun konkretuetatik haratago joan behar garela, ez? Ohitura handia daukagu eguna emakumearen eguna ospatzeko edo genero indarkeriaren aurkako eguna ospatzeko, baina guk eskatzen duguna da aurrekontuetan diru lerroak jaso behar direla, benetan gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasuna bermatzen joateko, eta hor benetan urratzak ematen joateko, pertsona guztien aukera berdintasuna bermatu izateko, ez? Beti ere, pertsonen zaintza ardura sozial eta publikoa bihurtzeko, kontziliazioan urratzak emateko, eta bar.